Kaixo denoi, hementxe gaude beste ere Lea Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenak errepasatzeko. Gaur apirilaren 11 da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. 19. Berdelegunak Mutriku jendez bete zuen joan den asteko zapatuan. Baina jai usaina aurreko gunean hasi zen. Izan ere, bezperan berdela aipamenak eman zituen jaieguna antolatzen duen balea elkarteak. Hurrengo gunean aldiz, herri osoa jaian murgildu zen. Betiko hitzorduekin eta berriagoekin Mutrikuk goigoitik ospatu du berdeleguna. Barikoan hasi ziren 19. Berdeleguneko ospakizunak. Izan ere, aurreko urteetan egin modura, jai egun ospetsua ospatu aurreko egunean berdela aipamena egin zen. Horretan, balea elkarteak duela urte batzuk moian arraina saltzen zuten 14 emakumeri eman zien oroigarria. Euren atzean, herri oso bat daukatela adierazi eta egindako lana eskertzeaz gain, arrantzak herrian daukan garrantzia azpimarratu zuen Joseba Palentzuela Mutrikoko alkateak. Ekitaldia hunkigarria izan zen oso. Hurrengo egunean ostera, bestelako giroa izan zen nagusi. Goizean goizetik, herria jai giroa murgildu zen eta berdel pintxoak non nahi aurki zitezkeen. Hori bai, herritar asko gerturatu ziren goiko eta beheko plazetara, eta berdel pintxoak segituan amaitu ziren. Tabernetan zertxo bai gehiago iraun bazuten ere, eguerdirako pintxoak amaitu egin ziren. Eguerdiko girotik iluntzera jauzi egin zuen jaiak. Horretan, moia izan zen protagonista. Berdel erreak herritar asko erakarri zituen portura, eta hango giroa gauera arte luzatu zen. Orokorrean, jaia primeran atera zela esan dute balea elkarteko arduradunek. Gaueko kontzertuetan, jende askorik egon espazen ere, orokorrean, jaia ondo joan zela eta pozik daudela esan dute. Bizkaiko Foru Aldundia Kusukarra Berriatuaraino ailegatu zela esan bazuen ere Imanol Mugartegi Berriatuko alkateak ezeztatu egin du Aldundiak esandakoa. Haren esanetan Kusukarragaz kutsatutako inorrez dute hartatu Berriatuako osasunetxean. Hortaz, Bizkaiko Foru Aldundiak edota albiste agentziek zabaldutako mezua ez dela zuzena gaineratu du. Alarma gorria piztu zen Martitzen gauean Berriatuan. Izan ere, Bizkaiko Foru Aldundiak Kusukarragaz kutsatutako bi talde atzeman zituela zabaldu zuen. Talde bat Bilbokoa eta bestea Berriatuakoa zela esan zuen. Imanol Mugartegi Berriatuko alkateak esan zuen, Aldundiak eta berri agentziek zabaldutako mezua ez dela zuzena, eta Berriatuan Kusukarragaz kutsatutako herritarrik ez dagoela. Horrela ba alarma gorria zena ezerezean geratu zen, albistea zabaldu eta aurrengo gunean. Albisteak sortu duen zalaparta hain izan da handia ze, alkatea eguazten goiz osoan Aldundiak eta albiste agentziek zabaldutako mezua ezeztatzen ibili zen. Euskal Herriko itzulia Markina Xemenen amaituko da bihar. Gaur izango da azken etapa eta bihar erlojupeko proba egingo dute txirrindulariek. Ekitaldiak jendetza erakarriko duela aurreikusi dute antolatzaileek. Eta horren harira, Lea Artibaiko errepideetan ere zirkulazio mozketak egingo dituzte gaur eta bihar. Etxebarria izan da lehenengoa Euskal Herriko itzulia hartzen, eguenean pasatu zen handik. Gaur eta bihar Markina Xemen izango da protagonista. Horrela ba, gaur itzuliko azken etapa Markina Xemenen amaituko da, eta bihar erlojupeko proba egingo dute. Biharko proba horrekin amaituko da itzulia gainera. Gaur eta bihar Lea Artibaiko eta batez ere Markina Xemen bueltako errepidetan zirkulazio mozketak egingo dira.
Gaurko bide mozketakunean unekoak izango badira ere, bihar erlojupekoa dela eta eguerdiko ordu bat erditatik arratsaldeko 5 erdietara Markina Xemen inguruko errepideak itxita egongo dira. Horrela Bilbora joateko autobus zerbitzu bereziak ipini dituzte eta lanzaderak Etxebarriatik. Informazio osotua Leartibai eta Mutrukuko hitzaren webgunean dago ikusgai. Herrigorak udaberriko kanpaina abian jarri du. Kanpaina berri honek udazkenean egindakoak baino dimentsio txikiagoa izango badu ere, oraingo honetan taldeak herritarrei komunitatea sortzeko deia egin die. Produktuei dagokienez, oraingoan oliba olioa dago eskuragai. Udazkeneko kanpaina egin eta gero, oraingoan ere, Nafarro hegoaldeko nekazaritzarekiko harreman iraunkorragoak eta egunerokoagoak eraiki nahi ditu Herrigorak. Bide horretatik, udaberriko kanpaina jarri du abian. Oraingoan, oliba olio ekologikoa eskuratzeko aukera zabaldu du taldeak. Kanpaina ostera ez da udazkenean egin modukoa izango. Hau da, ez du orduko dimentsio berbera edukiko. Izan ere, herri jakin batzuetan egingo da. Horrela da, Leartibain, Lekeition, Ondarroan eta Aiustin egingo dute kanpaina. Kanpaina berriaz baliatuz, herritarrek 5 litrotako oliba olio birjina eskuratu ahal izango dute 16 euro eta erdian. 5 litrotako oliba olio birjina ekologika ostera, 22 eurotan dago eskuragai. Eskaerak apirilaren 15erako egin beharko dira, eta eskaerak egiteko Herrigorak kanpaina abian jarri duen herri bakoitzean, posta elektroniko bat ere jarri du eskura. Oliaren eskaintza amaitzen denean, ekainaren 15 arte kontserba zazkiak eskatzeko aukera edukiko dute herritarrek. Hainbat arrandegitan Ondarroako antxoa lez saltzen ari diren antxoa ez dela Ondarroan lehorreratutakoa salatu du Ondarroako kofradiako bentako arduradunak. Etiketa hori erosleak erakartzeko erabili dutela salatu dute Ondarroatik. Atzo eguerdian lehorreratu zituzten Ondarroan aurtengo lehenengo antxoa kiloak. Aurretik ez da antxoarik sartu Ondarroan. Horrela ba, herri ezberdinetan atzo aurretik arrandegietan salgai egon den antxoa ez dela Ondarroan lehorreratutakoa izan esan du Ondarroako kofradiako benta arduradunak. Arrain saltzaileek Ondarroako antxoa legez beste lekuren batean lehorreratutakoa saldu dutela eta nahikoa haserre agertu dira ondarrutarrak. Atzotik aurrera ostera, Ondarroako antxoa arrandegietan aurkitu ahal dute herritarrek. Ibon Iparragirre gaixo dagoen preso politiko ondarrutarraren egoerak okerrera egin du Basauriko espetxean dagoenetik. Eta egoera horren jakitun, Iparragaldubaik plataformak presoaren egoerak bere horretan jarraitzen duen bitartean elkarrateratzeak egingo ditu Domekero Ondarroan. Iparragaldubaik plataformak kezka handiz bizi du Ibon Iparragirreren egoera. Eta presoaren egoerak bere horretan jarraitzen duen bitartean elkarretaratzeak deituko ditu Ondarroan Domekero, eguerdiko ordu batean Alamedan. Horrez gain, Iparragirreren aldeko sentsibilizazio, elkartasun eta mobilizazio kanpaina abiatu zuen plataformak joan den astean, eta herritarrei ekintzetan parte hartzeko deia egin nahi izan die. Eta asteburuari dagokionez asteon Ondarroara joko dugu. Izan ere Ondarroako Luter taldeak torturaren inguruko jardunaldiak antolatu ditu. Gaur erakusketa inauguratuko badute ere, ekintzak apirilaren 21 arte luzatuko dira. Tortura etenik gabeko katea izenburupean egingo dira ekitaldiak apirilaren 21 arte. Radixu Irratiko Indaigun Bidi irratsaioko kiden laguntzagaz antolatu ditu ekintzak Luterlek. Irratsaio berezi bategaz hasi ziren eren egun jardunaldiak, baina ez da hori izango jardunaldien barruan egingo den irratsaio bakarra. Datorren eguaztenean, apirilak 16, gaueko 10 gauerdira arte, Andoni Arrizabalagaren anai Jon Arrizabalagari elkarrizketa egingo diote azken moikanoak saioan. Bestalde,
apirilaren 11tik 21 bitartean, Rosi Arana Txakartegiren torturarekin biziz margolan erakusketa egongo da ikusgai, udal erakusketa aretoan. Gaurko zausia izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, aste santuko oporraldia dela eta albistegiak etenaldia egingo du eta maiatzaren 2an itzuliko gara berriro. Ordura arte informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta oporraldi on pasa. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musu